Goizetik goiz altxatzen da, eraldatu behar du mundua, baina ez du bat ere erraza izango. Beratzetik dabil polizia, txilotutaz da lehenengo aldia, pintzatuta dode bere komunikazio guztiak, ilegalizatuta bere txioak, errearriak, ezin du adierazi pentsatzen duena, mozalekea, zatoz, otzaiak amaika, amurriora zure elkartasuna adieraztera. Errearria, lekearen arabera ilekala, egia tuiteatze arren kriminala, beste mundu bat posible delako, ez du amore emango. Herriarria, lekearen arabera ilekala, egia tuiteatze arren kriminala, beste mundu bat posible delako, ez du amore emango. Otsaiak amaika, zatoz amurriora, Alfredorekin elkartasun eguna bomboklat.